Hombre, joder, hemen danetari dago. Eta hemen... Aiba, ze bizikleta politea bentxe. Hemen dago mapa mundi bat, egiten hauen artean, ikesten dutaz, Afrikako nazio guztiak, Amerikakoak, Asiakoak, hemen dikotaz apuntatuta, Estados Unidoseko tatu guztiak. Bai, Alabama, Alaska, Arkansas... Zer lehio jartzen duen? Bueno, ez que arribarik ameneko zen. Alinterna, aiba, arribaten diozu. Bai, ikusteko zehostantzien. Ikusteko pixka bat, karo, oso letra txekia daukagu hemen txemapa hontan. Bai, ipintzen hemen. Betaurrekoak behar dodaz, ostantzien ez dut ikusten, baina holan. Betaurrekoan ondak eskazu, Marilo? Eskatzean. Eskatzean, joan nikoa, txon, segundu bat. Ni joan baina. Eso, egiten, joan maliz ni. Nora gure. Mariloren betaurrekoa badauzkagu eta orain bizikleta eta bere geografia klasea egiten badazka. Aiba, Marilo, hola días. Bai. Oso ondo, bueno. Neixak. Holan bai. Holan bai, ez da? Holan ikuste dut. Holan bai. Beritxu. Hemen dagoz, Alabama, Alaska, Arizona, Carolina del Norte, Carolina del Sur, Dakota del Norte, Dakota del Sur, Georgia, Hawaii, Idaho, Illinois, danak. Bai. Dira. Puerto Rico arte denak daude hortxe. Bai. Impresionante, Zozo de gimnasia egiten, gero... Ikasten dut eta enaz aspertzen. Hori da. Probatu dezaket? Bai. Nola ez? Guazen Mariloren ejerzizio egitera, hau da, bizikleta egin, hemen lasai, linternatu eta munduko hiriburuak eta herriak ezagutu. Bida, ze ondo hemen txe. Colombia, capital, Bogotá. Hori da. Venezuela, capitala... Caracas, claro. Invento nada. Invento oso nada, zate nik ere egiten dit eta paretari begira aspertu egiten naiz. Horregaitik. Bai, bueno, ateatziak osta itezen hemen, baina londu jaso pizan. Eskuetxeko da hor.